Gasteizen indako, azkenengo bilerako, batzarra indako, irakurriko dauta, a ver. Gobernuan dagoelarik, pentsioak defendatu egin behar dira. Gaur, 2019ko otsailaren 21 Gasteizen bildutako Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako pentsiodunen plataformak honakoa adierazi nahi dugu. Bat, apirilaren 28ko hauteskunde orokorretarako deialdiak eta maiatzaren 26ko udaletxeetako, foru aldundietako eta Europar hauteskundeetako hurrengo hilabeteetan agenda sozial eta politikoa baldintzatuko dituztela. Estatu mailan zein hego Euskal Herrian. Eskuineko zein eskuin muturreko alderdiak saiatuko dira egoera sozial eta politikoa politizatzen. Autonomian eta estatuaren barneko nazioen berezitasunak eta ezaugarriak ukatuz. Aldi berean, saiatuko dira langileen eskubideen aurkako asmoak aurrera eramaten. Emakumeek jasaten duten indarkeriaren aurkako eskaeren indargabetzearekin batera, emakumeen eta gizonezkoen arteko soldatan arrakala betikotzen. Askatasuna demokratikoaren aurkako gurutzada lehia dutelarik pentsioen eta babes sozialeriko sistema publikoa desegiten. Larrialdi sozial honek sortzen duen egoerak pentsiodunen mugimenduari eskatzen digu beste eragile sozialekin batera langileak, feministak, gazteria, herrikoiak gure indarrak batzea eskubide sozial, politiko eta demokratikoen defentsa tinko borrokatzera hain zuzen ere. 2. Otsailaren 20an Madrilen bildu zen gure plataformaetako ordezkaritza zenbait parlamentari taldeekin. Compromís, ERC, Unido Podemos, EH Bildu, PSOE, EAJ. Ondoreko aldarrikapenak onartu eta defenda ditzatela eskatu genien bertan. Bat, Europako gutun soziala dioena betetze aldera urratsak egitea. 2. Gure urteko erosmen ahalmena ziurtatzea, gutxienez KPI-aren arabera. 3. Gutxiengo pentsioa jada lanbide arteko gutxieneko soldataren araberakoa izatea. 900 euro 14 hilabeteetan, ordainketetan, eta 2020ko 1.080 eurokoa igotzea. Halaber, gutxieneko soldata 1.100 eurokoa izatea. 4. Jasangarritasun faktorea ezabatzea eta 40 urte kotizatutako aurrek jubilazioak ez zigortzea. 5. Gizon eta emakumeen arteko soldata arrakalak gainditzea. 6. Gizarte segurantzari auditoria soziala egitea. 7. Pentsio publikoen sistema blindatzea. Gogarazi genien martxoaren 5 arte denbora dagoela gobernuari presioa egiteko. Gure eskaerak aurkeztu eta onar ditzan. Horrekin batera proposatu genien martxoaren 5 ez badituzte onartzen, alderdi politikoen beraien hauteskunde programetan sar ditzatela eta etorkizunean nornahi gobernatzen duelarik ere eskera horiek defendatzeko konpromisoa har dezatela. Gure eskaerekin ados zeudela izan zen alderdien erantzun generikoa, baina ez zuten inongo konpromisorik hartu. Toledoko itunaren inguruan galdekaturik erantzunak kontraesankorrak eta
ezberdinak izan ziren. 3. Guk gure aldarrikatze eta manifestazioarekin jarraituko dugu. Gure aldarrikapenak datozen hilabeteetarako agenda sozial eta politikoetan sar daitezen. Horri guztiari erantsi nahi diogu. Gure babesa azaltzen diogula martxoaren 8ko emakumeen mobilizazioari, baita 24 orduko grebari ere. Martxoaren 11an, estatu osoan bezala, oroimen berezia egingo diogula 1919ko martxoaren 11an lortu zen derrigorrezko erretiroari. Horrekin batera gogoratuko ditugu garaipen horrek berarekin ekarri zituen langileen borroka eredugarriak. Apirilaren 13an eta maiatzaren 11an Hego Euskal Herrian mobilizazioak egingo ditugula. Bukatzeko, berriro ere azpimarratu nahi dugu nornahi gobernatuta eta nornahi gobernatuta ere pentsioak defendatu egin behar direla. Gasteizen 2019ko otsailaren 22an.